Bilbo eta Bizkaia arrakastarekin aurkeztu dira Londresko Joko Olimpikoetan jarritako eztan batean. Abuztuaren 4-12 bitartean egunean bataz beste 2002 eta 50.000 pertsona pasatu dira bertatik. Aurkezpena hiriaren erdialdean dagoen Covent Garden ezaguneko NBA jauzen eginda, Bilbo eta Bizkaia estatu batuetan eta Europan ezagutarazteko NBA-rekin egindako akordio eta hitzarmenari esker. Egun horietan ekimenari buruzko informazioa emanda eta hospitality bat antolatu da. Bertan, BIP gonbidatuek eta beste guztiek Bizkaiko 4 sukaldari ospetsuk egindako pintxo hautatuak dastatu dituzte. Bizkaiko Foru Aldundiko Ekonomia Sustatzeko Saileko diputatu Imanol Pradalesek eta Bilbaoekin zuzendari nagusi Juan Felix Madariagak oso ontzat jo dute esperientzia. Bertaratu diren enpresen ekonomiaren, finantzen, turismoaren, moda eta diseinuaren, merkataritzaren eta kirolaren arloetako pertsonek eta enbaxadetako kideek interes handia erakutsi baitute Bilbo eta Bizkaia ezagutzeko. Gainera Imanol Pradalesek gurera etortzera animatu ditu eta esan Bilbo eta Bizkaia euskal munduko sarbideak direla.